382.000 euroko diru laguntzak bideratu ditugu 22 proiektuen artean, eta alde horretatik azpimarratzea proiektu horien artean protagonismo ukaezina daukatela gure herritik sortutako ekimenak. Hain zuzen ere, gure herritik sortu eta garatzen ari diren gobernuz kanpoko entitateak, parrokiak eta beste entitate batzuk aurkeztu dituzte ere euren proiektuak eta proiektu horiek dirulaguntzak jaso dituzte. Hain zuzen ere hor daukagu adibidez Zabalketaren adibidea, Perualde, San Martín de Tours parrokiarena, Ekarromo ere, Romoko San Jose parrokiarena, edo adibide moduan ere, eta azpimarratzekoa, urtez urtez, Getxon dezko hainbat familien konpromisoa ekialdetik, Txernobiletik edo Saharatik ere datozen umeak udan eurekin egoteko. Eta alde horretatik nik nire eskerrona edo nire rekonozimientua adierazi nahiko nuke, azken batean gure herrian lankidetzaren esparru horretan urtez urte lanean ari diren elkarte, ekimen eta familien alden.